Kaixo ikasleok, oraingo honetan, adimen artifizialak eduki digitalen sorrerarako nola lagundu ahal zaituen azalduko dizuet. Hortarako, lehengo kontestu jarriko dugu gogoratu lehen mailako fabrikazio mekanikako produkzioaren programazioko ikaslea zarete, eta jasangarritasun modula lantzen gaude albotiko baraila baten diseinu, fabrikazio eta egiaztapenean. Honela, gure helburu nagusia, erronka hau gauzatzea suposatzen duen karbono aztarna zein den kalkulatzen ikastea da. Bai? Eta zer egin behar dugu orain? Dokumentu digital sortu. Zerekin, ze informazioarekin? Egin landu guztiarekin. Hau da, zer da karbono aztarna eta zer da CO2 ekibalentea, zeintzu diren CO2 isurketen elementu guztiak, eta zeintzu dira elementu garrantzitsuenak. Bale. Hau egiteko, adimen artifizial tresna ezberdinak ikusiko ditugu. Orduan, beti danetarako erabili behar dugu prompt erabilkorrak. Nola? Argia izanez, hau da, zehatza, zer nahi dugun, espezifikoa, ez gauza orokorrak, bestela ez digu nahi dugun erantzun emango. Era berean laburra, joan harira, bai? Ez eman informaziorik ez duen nahi behar, testuingurua eduki behar du, eman behar diozu, berak ulertzeko testuinguru bat. Bai? Gakoitzak baldin baditugu, karbono aztarna izan daiteke, bai? Edo CO2 ekibalentea, bai? Eta interaktuatzea eta esperimentatzea, une oro izango dugu. Hau da, emaitza bat jasoko dugu eta hori findu egin beharko duzu. Vale? Eta azkenik, sormena erabili behar dugu. Hau da, beti gure burua bueltaka ibili. Vale? Adimen artifiziala laguntzen digu, baina gure buruak gehiago. Ze eduki mota sortzen lagundu aldigu? Batetik, testu edukia, bestetik, irudiak, aurkezpenak, zein bideoak. Danetariko eduki digitalak. Bai? Guazen ikusten nola. Orduan, testu edukia sortzerakoan, adibidez, orain badut ja lan bat eginda eta nahi dut aurkezpena bat prestatu. Bueno, bi gauza galdetuko dut zeut Perplexity-ri, bai? Galdetuan nion ChatGPT-ri zein Gemini-ri, gidoi bat egiten laguntzeko, aurkezpenetarako gidoia. Baina gidoia egiten duenean, bi gauza landuko ditu. Batetik, aurkezpenan zer jartzen duen, eta bestetik, aurkezpena nola estrukturatu egongo den. Orduan, lehenengo, aipatuko ditut, ezaugarriak, promptenak, eta gero ikusiko dugu adibidea. Bale, orduan, testuan nola eskatu behar da? Beti, rol bat hartzeko eskatzen zaio, eta helburu taldea zein den, hau da, jasangarritasunan aditua zara, eta lehen mailako fabrikazio mekaniko ikaslea gara, adibidez, ekintza bat egin behar du, hau da, aurkezpen bat prestatu behar duzu, aurkezpenaren gidoia prestatu behar duzu, eta eduki bat, bai? Kasu honetan, karbono aztarnaren inguruko, erronkak sortu duen karbono aztarnaren inguruko edukia sortu behar duzu, bai? Kontutan izanik, sorturikoa orain arte, bale? Testu ingurua deskribatu behar dugu, bai? Hor emango diogu orain arte ikasitako guztia, eta azkenik mugak eta baldintzak ezarriko dizkiogu. Hau da, emaidazu hau era eskamatiko baten, bale? Edo minimalista baten, edo testu asko, edo testu gitxi, edo, bale? Bueno, nahi dugun eran. Orduan, Perplexity, Gemini, ChatGPT eta lakoek lagunduko digute aurkezpen gidoietan. Baita, testuaren idazkera edo estilo berrikusten, hau da, ez badugu oso argi idazten, edo ortografia akatsasko baditugu, edo hori zuzendu egiten da, hau, bai? Edo edukiak itzultzen ere oso ona da. Hau da, euskeratik erderara, erderatik inglesera, inglestik euskera, horretan oso abila da, bale? Baina esan dugu, hau erlazionatuta egongo dela, kasu honetan, bai? Zerekin eta aurkezpenarekin. Aurkezpena egiterakoan, prompta idazterakoan, zer ez du gaztu behar, gidoi hau egiterakoan. Esan behar dutzegu, norentzako den, bai? Zein dan bere rola, bai, baina zein dan bere audientzia, bai? Aurkezpenaren gaia zein dan, testuan kasu bardian, aurkezpenaren iraupena, esan didezte, 5 minutuko izatea. Bale, 5 minutu. Egitura eta xetasun maila, bai? Nolakoa nahi dugu egituratu? Hasiera bat, garapena eta ondorioak? Edo ez, bestera batetara, bai? Hori zehaztu aldugu, nahi dugun beste? Estilo visuala nahi dugu formala izatea, ez formala, testu informalak, zela nahi dugu hau egin, bai? Nahi dugu garbia izatea, ez? Bueno, bagoazen ikusten lehenik eta behin, aurkezpen bat nola egin. Eta hori horretarako,
Lehen aipatu den bezala perplexity erabili dut, testua sortzeko eta gero hori gamara eraman dut. Goazen hori ikustera. Vale. A ber. Orduan, nik aprobetxatu dut orain arte landuta izan dudan aria, bai, non euki dudan zehaztuta, hasi naizen hasieran zehaztu dudan zer da karbono aztarna, zer da CO2 ekibalentea, gero ikusi dugu elementu nagusia zeintzu diren, bai, testu ingurua eman diot, eta azkenean espresatu dugu ez diren elementu nagusia behar. Hori dena orgoian dago, bai? Eta orduan aprobetxatzen dut aria eta jarraitzen dut idazten. Bestela, ari berri batean hasi naiteke. Bueno, jarri dut. Aurkezpen bat prestatu behar dut, klasearen aurrean azaltzeko orain arte egindako lana. Hau da, lanbidez egiteko nire lehen mailako klasearen aurrean. Vale, esaten diot, orain arteko dana sartu behar dut. Aurkezpenak 5 minutuko iraupena maxima izango du. Lagundu iezadazu gidoia prestatzen. Agertu beharreko puntuak hauek dira. Eta kopiatu dut, PowerPointan esan didatena, agertu behar dela, honek 3 puntuak, bai? Dagoan bezala kopiatu dut, bale? Aurkezpenako testua era eskematikoan nahi dut agertzea, hori da. Eta estilo divertigarra izatea nahiko nuke, baina era berean formala. Bien astapurtsua. Vale, eta hauxe, hemen atara dozteaz, orain, behitu. Lehenengo diapositiban, testu ingura gure erronka. Zergaitik ari gara karbona aztarna hitz egiten, hau da testu ingura ulertzeko. Ondoren, zer da karbona aztarna, hau eskatu diot, azaltzeko. Eta hemen, testutxu batzu, jarduera, produktu eta pertsona batek atmosfera bidaltzen duen berotegi gaz guztien kontagailua da. Zuzena. Ez, bai, hori ja norberak aztertu behar du, egokitu, naiz eta goian landu eta ondo egon, orain barriro aztertu behar duzuen gauza da. Ze honek akatsak egiten ditu. Vale? Eta galdera gidari baten dago, baraia hau egiteak zenbat planeta berotzen du? Hausnartzeko. Izten du, eta. Hirugarren diapositiban, zer da CO2 ekibalentea? Habitu. Da hemen azaltzen dau, ez diren gazak ere sartzeko trikimailua. Bale, gaz bakotxa berote poderzentea ezberdina du eta denak CO2 moduan bihurtzen dira. Formula batekin. Oso ondo. Hori da. Ondoren, laugarrenean CO2 sortzen duten elementu guztiak. Eta hemen sartzen ditu materiala, garraioa, tailerreko makinak, lehengo diapositiba, urrengokoan, falta direna. Bale, hori da guk ikusi duguna, zuzen, edo ez, txekeatu egin behar da. Bale? Baina dena ezin dugu kalkulatu. Beraz, pisurik handiena duten 4 bloketan zentratuko gara. Holan amaitzen dau, ondorioa egiten dau. Oso ondo, zelago polite. Doin esaten dau, oin, 4 protagonista nagusiak. Pinten dauz laurak, zeintzu dira, ze honetan heldu gara, mespresatu ondoren ez da benak balio, eta esaten dau, hauek dira gure baraiaren CO2 bandako kide nagusiak, saldi divertigarre bezala. Bueno, kutsu bat emoten dio, oso ondo. Ondoren, material nagusiak banan-banan azaltzen ditu, hor lau blokeak, 1, 2, 3 eta 4, hau aztertu beharko litzateke, eta azkenek itxiera bat egiten dau. Eta orain zer egingo dugu? Hemen aipatzen dau. Zela murriztu daiteke CO2 aztarna. Hobekuntzak egin ditzakegu? Gidoia dau itxel, guztoia eta pilo bat, edo ez aldatuko neuke. Orain da gure unea aldatzeko, jarri testu gitxiago, jarri testu gehiago, kendu aditzak, gehitu aditzak, hori estiloaren arabera doa, bai? Eta nik esan dutzet, itzuli dazu gaztelerara, segaitik, esan dutzet hau. Vale, orain noalako hau hartzen da gamara eroaten. Da gamak egingo dizte aurkezpen bat, gero irudiekin eta relazionatuta. Eta hau euskaraz baino gaztelera hobeto egiten du. Vale? Gero beti dut egindakoa itzultzeko aukera bai. Vale? Orduan, gaztelera pasatutzeko eskatu diot, pasatzeak oso ondo egiten du, bai, que es el CO2 equivalente, es el truco para meter, oso ondo itzulita dau, nik txekeatu dut eta ondo dago, bai? Dena den, txekeatzea ezinbestekoa da, hori beti, vale? Hemen dago dana, eta zer egiten dut? Hemen azpian dagoen kopiar botoia sakatu, kopiar, eta gamara etortzen naiz. Eta gamara natorrenean dugot, crear nuevo, hemen, gama, vale? Logeatuta nago, crear nueva guía, eta hemen dago aukera ezberdina dago, generar a partir de una introducción de una línea, ez dut hemen nahi sartu linea bat, nire badauka testua, pegar texto, hau da nirea, bai? Importar archivo bat detendeko ja testua, ez. Personalizar una plantilla, ez. Hau, klik, ematen diot, eta hemen zer nahi dut egin? Nik aurkezpena, bai? Webgunea, hau, hemen pegatu, kontrol U ematen diot, eta pegatzen dut.
Bueno, lehenengokoa kentzen du, jartzen du, aquí tiene la propuesta traducida. Apa. Eta hor dago. Eta hemen dago dana. Vale. Zer gustoko jatzun egitea? Esan dago, ¿qué te gustaría hacer? Va. Conservar este texto exactamente como está. Resumir textos y documentos extensos. Generar a partir de notas o un esquema. Eta hemen esan dago, convierte ideas sueltas. Ez. Nik ja estrukturatu daukat, oso ondo egituratuta, horretarako gainera Perplexity eta honek asko hobea dira hau baino. Orden, hobeto da ekartea ona ja egituratuta, eta hemen azken botoia sakatzea. Klikatzen duzu eta continúa en el editor de instrucciones. Klik. Eta orain bera hasten da pentsatzen eta egiten honekin, bale? Vale, nik kasu honetan, justo, modulo guztiak gastatu ditut, berak esan dago, gastatuta daukadala eta ordaintzeko, ezta? Bueno, zer esan diot? Honekin orain zer esan diot? Bueno, hemen bestirik barik gazteleraz dagoela, eta, bueno, esan dut, hemen dago, agregar palabras. Gure dut izatea limpio edo minimalista, nik limpio esan diot, bai? Eta horrekin ja, bueno, eukiko baneu, kredituak eukiko banitu, bai? Generar emango nuke. Zer sortzen du? Ni sortu didana, urrengo izen da. Hemen dago, orduen, hau sortu du, que es la huella de carbono, bai? Orduen, lehenengo diapositiba, aurkezpeneran jarriko dut, irudi bat berak egin dit, honekin erlazionatu dagona, oso ondo gainera, esan du, ze ona, bai? A ver, urrengora noa, que es el CO2 equivalente, bai, argazki falta zait. Aprobetzetu dugu gero azaltzeko. ¿Dónde se genera la huella de carbono? David, hemen, hiru, potoloa, kuadrailloetan, oso ondo. ¿Dónde se genera la huella de carbono bigarren atala? Bai? Los cuatro protagonistas principales, bat biru lau, vale? Ez basai gustatzen aldatza dut. Hau lanketa bada orain, ja, lan handia eginda dut. Materiala, mucho peso, hain azten da banaka, mucho peso, bajartzen da burdina. Pon. Transporte, piezas bajeras. Dejartzen da mapa bat de pieza bajera. Lako ondo. Mientras, dame dado, más kilómetros, más CO2, más toneladas, oso ondo. Taller, máquinas en marcha, irudia eta guzti, Trak, sartzen dau, ¿vale? La mezcla eléctrica de Euskadi también incluye más verde, más gris, ¿vale? Haga clic, deja huella en el aula, también aulako argazki bat, Mientras diseñamos, también estamos generando huella de carbono. Vamos hondo, dirás al día, ¿Y ahora qué hacemos con esto? ¿Qué cambios de diseño podría reducir la huella de CO2 de nuestra mordaza? Bai? Da, orain jarraitzeko lana, ezta? Orain ez daia amaituteko. Honekin ja, aurkezpenaren lan handi bat eginda dau, eta guk eskurik sartu gabe iaia, bale? Bueno, burua erabili dugu, baina ez dugu egin behar izan aurkezpena zerotik abiatuta. Bai? Bale, honekin orduan ikusi dugu hau, eta esan dugu, gustatuko litzakit irudi bat sortzea hor CO2 ekibalentantzako. Da irudia sortzeko zer egin behar da? Bai egitura bat mantendu behar da. Irudi mota zehaztu behar da zelakoa nahi dan, marrazki bat, argazki bat, erretratu bat, zelakoa nahi dugun, bai, pintura bat. Irudiaren gaia definitu. Bueno, nik nahi dut, kasu honetan, izatea, CO2 ekibalentearen argazki bat izen behar dau. Elementu nagusiak, agertu behar dau laino potolo batek, CO2 dauena, eta gero laino txikitxo batzuk beste gazak agertzen direnak. Bai, eta doikuntza teknikoak. Hombre, agertu daitela euria atzean, argi azpitik, horrelako, gero eta fotografia eta gehiago lertu, hobeto jongo zara. Hemen hainbat programa daude, nik Dalirena erabili dut, oso ezaguna dana, ChatGPT-rena. Bueno, edo OpenAI-rena. Orden, joan naiz horra, eta zer esan diot. Genérame una imagen tipo dibujo. Aparecerá una nube de color negro grande que ponga el texto blanco dentro CO2 equivalente. ¿Visto? Nube grande, CO2 equivalente. A su alrededor, 3 nubes más pequeñas de color gris, Badbiru, ahí, y cada uno pone un texto diferente, CO2, CH4, NOx. Joder, ze ondo. De fondo, pon gotas de agua. Buah, zer dut, hau da, kriston argazkia. Hartzen dut hau, klik, eta orain egin behar dudana bakarria hemen klikatu, klank, eta honekin egiten dudana da deskargatu. Antzera. Ja nirea da argazkia, sortu barri, bale? Dudan argazkia da. Hau orain hartzen dut, eta etorriko nintzateke nire gamara, eta hemen, esango nuke, nahi dut CO2 ekibalentea gondan lekuan, utxik egondala, ez tostela sortu inongo argazkiri, nik egituko diot, lagundu egiten dit. Bale, zer gehiago ikusiko dugu? Ordean ikusi dugu testuak nola sortu,
nola sortu aurkezpenak, testuak Perplexityn, aurkezpenak Gamman, irudiak Dalin, adibidea dira, Vale? Garrantzia da promptak nola eskatu. Eta sortu ditzaket gauza gehiago? Sortu dezaket bideoak ere. Bideoak nola sortu? Bideoa bi eretara sortu ditzaket. Batetik izan daiteke bideoa testu oinarri hartuta, hau da, testu batetik abiatuz sortu idazu, orduan kontutan eduki behar da bideoaren gaina zein dan eta helburua, zer nahi duzu lortu, zein dan bere egitura, zer agertuko da testu ordean, gidoitxo bat egin behar da, bai? Formatu eta kalitatea, ze formatutan nahi duzu. Formatu txikia, handia, kalitatea oso ona, txarra, iraupena zenbat iraungo duen, estilo bisuala zelako izango da. Nahi duzu izatea, bastakit, informala, ez formala, nolakoa. Tonua, bai? Eta musika azkenik, musika jartzen nahi duzu. Bueno, hau groken egin dugu, eta zer lortu dugu? Guazen grokera ikustera, ia zer dan lortu duguna. Joan gara grokera, eta groken egin duguna izan da, grok zabaldu dugu, groken logeatu gara, bai? Eta hemen dutzet, hemen, nuevo, bai? Eta zer idatzi dut? Adibidez, idatzi duena izan da, bideoan, idatzi dut. Genérame un vídeo, genérame un vídeo con el siguiente guión. Hemen promptean, con el siguiente guión. O sea, guioi bat egon behar dago, ezta? Esan dugu. Aparece durante 10 segundos este texto. Los generadores de CO2 principales son, hiru puntito. Posteriormente arrancará con un entorno de naturaleza idílico, con animales, fauna y flora. Es de día y el cielo está despejado, pero comenzarán a aparecer 3 nubes grises donde dentro de cada uno dice transporte, producción de materia prima y consumo energético. Hau da, hiru sorgailu nagusiak CO2-arena. Las nubes irán tomando mayor tamaño hasta casi cubrir todo durante aproximadamente 15 segundos. ¿Vale? Entonces aparecerá este texto durante 10 segundos, horren ondean. Actúa. Deseo un estilo visual divertido y realizado mediante dibujos animados. Esan dutzat estiloa eta nolakoa izatea nahi dudan. ¿Vale? Hasta que aparezcan las nubes, pon música alegre de naturaleza con violín. Música, ¿vale? Cuando aparezcan las nubes, cambia la música a música fúnebre. Haz que el sol esté presente desde el principio, esan diot. Vale? Eta zer da sortu diana? Emon dio klik eta sortu dit bideo hau. Bideo hori ikusten badugu, bai? Ongo naz bideo ikusten, eta testutik abiatuta, hemen dugu. Begiratu. Ez dut ezer egin testua eta testuri zelako bideo kalitate ona, bai? Los generadores de CO2 principales son hirurak, argazkia, ona, lainoak esan ditut agertzeko, actúa. Itxela, hau amaieran sartuko dut aurkezpenean, Pan, buruan geratzeko ikasleeri, vale? Zueri geratzeko, edo, vale? Vale, hau, oso ondo. Azkenik, zer falta zait? Hau izen da, bideo bat sortu, testuan oinarri hartuta. Eta irudi batuen oinarri hartuta posible dabe bai? Bai. Igo behar dut irudia, eta esan behar dut irudi horrek orain, zer nahi dudan egitea. Eta bideoa sortu. Hortarako grok oso ona da. Beste adibide bat erakutsiko dizuet, kasuntan, nik lehen euki dudan, CO2, lehen euki dudan, nire diapositiboko, CO2 oina usartu diot, ¿vale? Eta zer egiten du? Esan diot, basado en la imagen, genérame una huella a la que le van llegando nubarrones grises semitransparentes de CO2 para que no oculte la huella y poco a poco va perdiendo su color verde. Finalizará estando cubierto de nubes grises. Ponle una música fúnebre, duración aproximada de 10 segundos. Pan. ¿Ves? Agertzen doa eskinetatik, doa tapatzen... musika. Bai? Da kategoria. Hartzen dut, eta klik, deskargar. Vale?